Aldudan oberen, izan ere hau ez da normalean zer gertatzen den asunto bat. Dudan alik eta presio gutxien jarri neure buruari, eta itxaronea burbuila hau edo etapa hau pasatzen den. Hasiera baten ez nuen uste, horren besteko erreperkusio izango zuenik, baina hirugarren goletik aurrera bazegoen dana prestatuta, hor bombak estanda egin zuen, eta nire mobila gori jarri zen, mezua jaso eta jaso, lagunak hizketan, gero igandean medioak nire bila hasi ziren, hor sareetan, ni galdezka, honek idatzi dit, zeo zer erantzungo diot, zure zenbakia emango diet, baina, nahiko ez nuen espero holako elur bola horren beste hasiko zenik. Nire esperientzia ikusita, esango nuke nahikoa nahitasun dagoela, beti dago hori azkenean arerioak edo etsaiak izan gaitezke, baina beti egon behar da rollo on bat bi taldeen artean, bi partaien artean, eta euskal derbi bat izan da, are gehiago nik uste dut. Bai, ia 20 urte daramatza trikitixa joten, eta beti izan da nire pasiotako bat. Esan genezake agian futbola baino pixka gehiago jarriko nuke, baina bai, hortik da bideoak eta gainera gaur egun hori banabil sakatu elektrotxarangan joten, eta kasualidadez Serbia Libre bai bertako partaida da, azkenan hori gure gusto bat edo pasio bat elkar banatzen. Hauz honetan, orain ez dakit momentu honetan, baina orain dela aste bat galdetuko bazenu segurenik trikiari buruz hitz egingo lizukete jendeak. Izan ere, beti izan da Deuston edozein jaietan edo jo izan dudan instrumentua, eta gure auzoa laitzeko erabili izan dudan instrumentu edo modua. Bai, hala da, justo orain banabil nire unibertsitateko azken urtean, Deustuko unibertsitatean, master bat egiten. Eta azkenean hori aurten izango da etapa bat iztea, izan ere beti auzo honetan egon naiz ikasten bizitza osoa, ikastola hasi nintzenetik unibertsitate etapara arte. Azkenean nire gurasoak ere nahiko estresatuak esan genezake ibili dira, izan ere haien lagunak mezuak idazten, zure semea hemen agertu da, ez daki zer, gero txundituta posik, lagunak ere txundituta eta hori posik ere animatzen, eta egunean ere holako harrera jaso dut, eta kuriosoa polita eta ezberdin nire bizitza normalarekin konparatuta. Agian nire ikuspuntua eman nezake. Futbola bakoitzak bere modura erabaten dau, batek emozio gehiagorekin, gutxiagorekin, baina azkenan futbola gustuko dugu. Eta futbola ikustera ez goaz goibel ateratzera. Aurreko gunean galdu zuen taldeak, hori ez dut gustoko, baina
bueno, ez da munduaren amaiera, partidu asko falta dira liga amaitzeko eta jornada eta liga gehiago egongo dira hurrengo urteetan, hasi ahalik eta hoberen eraman eta beti pozik. Eta Atleticekin basaude, hobeto.